Uste dut gehiago dugula biktima izatearen sentsazio hori. Baina hori kontuan hartzen dugularik azken 19. mendea, 20. mendea. Hor da osatu gure biktima izaera, nazionalismoarekin eta horren beharra ukandu biktima izatearen hori. Baina egia da, aintzineko garaiak kontuan hartzen balima ditugu, batzuetan biktima gara, eman dezagun sorginen aferan, baina askotan biktimarioak, orain horra egiten baita, gara ere. Uste dut, rola horietan, eta behar da hori da populu baten sentsazioaren ezaugarria. Aldi berean, ambiguitate handiko populua gira, eta munduan bagna ibili gira, eta batzuetan zapaltzaileak izan gira, beste batzuetan zapalduak, eta beste batzuetan, eman dezagunik gure kasua aipatuko dut iparraldearena, denbora berean zapaltzaileak ginen Algerian eta Marokon eta beste hainbat lekutan, eta Frantzian bertan zapalduak ginen. Hori 20. mendea aipatzean ara. Beraz, batzuetan rola horiek ere denbora berean simultaneoki gertatu dira. Eta uste dut, biziki interesgarria dela, justuki ambiguitate hortarik ikustea gure historioa eta horren aztertzea. Eta behar bada jende humanoago egiten gaitu ambiguitasun horrek.